ikusi ezin dan zerbaitetikan, pertsonengana iritsiarazi edo beste zentzumen batzun bidez heldu altan zerbait. Alde izan fisikoa, alde izan entzuten dana, alde izan bisuala, ez dana ikusi hasiera batean, baina emozio dutatikan eta sortzen zaizun hori ba, plasmatzia beste modu batean. Nik uste doble dobleko esfortzua enbiar deula mutilen edo gizonezkoen ez mailara, baina behi erdakaten ausardia aukitzeko. Nik uste dobleko ausardia izan behar deula. Baina azkaulako aurre iritzi batzuk jarrita eta muga batzuk jarrita eta barrera horiek apurtu behar dikeulako. Hori norberan alduntzea da, ez? Emakume bat aldunduta bat badao, nik uste ez dakala mugelketa beste gizonezko baten pare jartzen dela, baina ez baldin badao aldunduta eta oso normala da gaurko gizartean emakumeak ez egotea aldunduta. Nik prozesu oso haundi badakat aurretikan oraindikan, baina bueno, pixkanaka ba hori alduntze hori eta ausardiakin nik uste berdintza iritsiko dela. Ikitxun letretan eta nik uste asko izlatzen dela bueno, emakume arro gaude kantan adibidez, emakume eskaini da hola. Eta adibidez kalabaza kanta eredu erromantikoen kontra pixkat ironikoki idatzetako letra bat dela. Ba, batez ere, bai, emakumeen aldutzea hortan sakontzen dugu, ba, gaztetxein lanetan ebai ba, asko sakondu eta asko admiratzen dugu, eta letretan islatzen dugu hori, eta bertan galdetu ziguten, aber, gure aldapangora komertziala hote zen. Eta nik ez dut uste, komertziala izaera aukitzeko, betu behar da ze asmokin sortu dezun. Asmoak erabatetzen duen ikuste komertziala izango da, edo ez. Ba, patian etorri zaigu eta uste gabean izan da alako kanbioa gure bizitzetan zehala da. Udara zehala aldatu zaigu untza horretik edo untza eta gero, eta ba, adibidez den nintzen hemen egongo, untza ez baldin bazen egongo orduan, ba, alde askotatik, aspektu askotan aldatu zait, bizitza hori. Bueno, unibertsitatean egia esan, beti bezala, azkenean, betiko lagunak ez di aldatzen, eta behaiek zurekiko dakaten jarrera ez da aldatzen ordu. Aldane horrian, egun erokotasun nian. Bueno, ikterik isai, bueno, eta folklorea batez, oso osasun duena ikusten diot. Kasi kopurua ibituta, oso osasun duena ikusten diot. Gero bai, oain egia sortzen talde berriak eta egitasmo berrixak gaude, adibidez Euskal Herriko Trikitilari Elkarteak ba, disko bat atera du, hori bai ba, nik uste aspaldidan ikan bihar zan CD bat dela, aukerak emateko, guk sortu nuen honean untza, ba nik aukera horren bila sortu nuen untza, nubait plazaratzeko eta nire kantak eta gure kantak, ba, publikoan iristeko... Bueno, Mikel Laboan aizteko bada kanta. Beti gitu zain izan zait doinuak dakala, xarma bat, da oso oso motxa da, eta beti berdin errepikatzen du. Baina, bai letrak eta baita doinuak eba izten ditu. Eta dakate gure, xarma. Ni bastante elektroniko zalean ez nesta ez zenuten pentsatu lehenko. Baina, gustatzen zen, baliko kantak ez, pixkat, guk ere gure konzertutan sartzeik dugu untzaken inbiola zer pegatuko ez zuten bertsio batzuk, hain dut, ba, Flying Tree, edo, alitxiren, ba, webbiak sartzen dugu konzertutan. Eta egisa esan pila bat gustatzen zaizkit, bai melodikoki eta baita transmititzen dute energia. Eta